Gabon pilota zale eta ongi etorri ostegunero legez Olazar txapelketaren beste ekitaldi batera, 38. Ekitaldi hau azken txanpan sartu baita, izan ere gaur hasi eta hurrengo 3 ostegunetan finalerdiak jokatuko dira. Gaur gizonezkoen kaiolakoak ikusiko ditugu, ondoren etorriko dira emakumezkoen kaiolakoa eta binakako bat, eta 15 egun barru berriz, emakumezkoen bigarren finalerdia eta era berean binakako azken finalerdia ere bai. Enrique, Gabon! Gabon! Esandakoa azken txanpan sartuta, txapelketa bikain doa, eta gaur finalerdiak, gizonezkoen finalerdiak jokatuko dira, Sestao eta Egurrola hasteko, eta ondoren Muruaren eta Ituarteren artekoa, bi partida interesgarri, merituak egin dituzte hemen egoteko, eta ikusi egin behar, zer ematen duen jaialdiak. Bai, meritu gaitu ez, partidik idoaz gauna zilik ailegau, eta partidik idoaz itxulako eldudi eta honen adilako eldudi. Eta pronostiko bat egitekotan ze eratako partidak espero dituzu gaurkoan? Pronostikoa nik ikustot Egurrolak aurriren ibiliko dela hobetotxu hau besti bino. Besti interraz da ibiliko dela joko luzen hobetotxu hau, da ero sakeitan ongo aldia. Sakau bitxekingo da bondo. Errestau, hobeto horrestetan da benak partidu zilika. Hori hemendik aurrera ikusiko dugu, bi pilotariak dagoeneko beroketarik eta eginda, bai Sestauk eta baita Egurrolak ere, eta epaiak agintzen duenean, hasiko da jaialdia, gu prest gaude eta zuek gusto baduzu ere, etorri gurekin gaurko jaialdi eder honetaz gozatzera. Arizarete, Olazar pilotalekoaren argazki benetan edarrak, gaur barrurako euraldi hobea dago Enrique kanporako baino, eta jendea ere hasi da hurbitzen, finalerdietan gaude, eta dudabarik horrek ikusmina sortzen du, eta armaietan ere itxura polita, eta ikusien barko da. Zer ematen duen jaialdiak, hortz ikusten dugu, Gerriko Gorriz gaurkoan Joanes Sestao, Gerriko Urdinez bere atzetik Egurrola, Mikel Egurrola, biek pilotazaleari agurtu, eta orain Leon Castilloak, alegia txapak urdin erakutsi du, beraz lehen zakea Mikel Egurrolak izango du bere alde, aipatzen zenuen, biek egingo dute sakez mina, ikusi egin beharko da, errestoan nor moldatzen den ondoen. Bai, hori holanda, eta Egurrola suertiuk ideu, bere urtotza sakik eta da berzelan azartetan da lehengotik. Hortxe ikusten duzu, Egurrola azken aginduak jasotzen, bere botilleroaren gandik azken aginduak jasotzen, eta dagoeneko gertu, beroketarik eta behar den moduan egin ostean lehiari ekiteko gertu, gu zuzenean gaude, 9 eta 4 minutu dira, eta hortxe elkarren arteko agurra, sakea egiteko gertu, Mikel Egurrola, Etxebarriako pilotari bizia, hor da, lehen zakea, eskuinez eskerparetaren bila, eskerrez ondo errestoan Joanes Sestao bikain, txokoan amaitzen ahalegindu da Egurrola, eskerrez txokoan amaitzen ahalegindu da, baina zuzenean txapapera, lehen tantoa Gorri, lehen tantoa Joanes Sestaok egin du. Intentzen joan nahi da, buena inbalaua, Igerritza Sestauk, zeberta jundata eta buena inbalau harrapoko zan nahi baten. Alegia, Egurrolaren estrategia zein izango den, nahiko argi ikusi dugu, ez? Ez dut uste peloteoan lusatzen eta abarri biliko denik, ez? Ez, nipen, tantu amaitzen jungo dala hori. Joanes? Baina tantu amaitu lehengo buena inbita eta gero bestik ez da zela harrapok. Hor da Sestauren lehen zakea, ondo Egurrola arrestoan, Sestao aire sartu da, ondo zabaleratu du, bildu Egurrolak, baina nahi duen egiteko aukera kasu honetan adunarrak, ez du deja da ona egin, era berean ez du Etxebarrikoak ere, Egurrolak ere baliatu, bolea zorain Sestao, botera jarriko da Egurrola, eskerparetaren bila, eskerrez Sestao, eskerparetean luze Egurrolak ere, eskerrez, hor da bien arteko
Leia, luze jokatzen orain botera, legezarrean gizara jokatzen, zestau zabaleratzen alegindu da, tantoa amaitzen alegindu da, baina kasu honetan bere alegina okerra izan da, bana lehen berdinketa markagailuan. Bai, lehen eurolak inabela antzeko inago besti. Tanto amaitzeko zabaldu dugu, txapaganik hobi da pelotiz. Hortxe ikusten dugu, irutardian aukera ona zuen zabaltzeko, baina ez du pilotak da ona jo, eta zuzenean beko koltsoira. Lartxo bajatu du. Hor da Eurola, sakea luzea da, baina barruan eskerrez ondo zestau, botera jarriko da Eurola, zabalean erasora pasada, iritsi egin da zestau, baina ezin altxatu zuzenean beraren kontrakantxara 2-1 lehenengo aldiz. Aurretik Mikel Eurola. Irriztu behin jau. Zestauk eta gero ezin pelotik jo, hankak itzi irrizt. Hor hirugarren kuadroan ondo zabaleatu du indarrarekin, iritsi da zestau, baina ezin jaso 2-1, Eurola aurretik. Hor da, aurrelari bizia, beste sake bat egiteko gertu, motzegi geratzeko arriskuarekin, baina azkenean buena ondo errestoan zestau, eskuinez pilota bildu Eurolak eskerrez zestau, zer egiten duen Eurolak deja da efektuarekin, iritsi egin da zestau, orain zabalean zuloa dauka, esker gantxoa, gainean, ez, azkenean zer txapa jo duela esan du epaileak, tantu ona Eurolarena, 3-1. 3-1, eta ondo zabaldut eta heldu da, zestau, baina justuen da ekarri sinatza frontola pelotia. Hortxe zuloa ikusi du eta ondo egin du esker gantxoa, iritsi da bai zestau, bere burua lurrera botata, baina ezin jaso 3-1. Momentuz, Mikel Eurola aurretik, bizi hasi da neurketa, Bai, bizi. Hor da, Mikel Eurola, beste sake bat egiteko gertu. Zeitik eskerrez ondo zestau. Botera jarri bako da Eurola, nahikoa egin du. Zestau erasora pasatzeko aukera duka, luze jokatu du, eskerrez 5. kuadrotik Eurola aire zestau, esker gantxoa zabaletik bildu eta gaizto jarri Eurolak, eskerrez zestau zabaleratu, boleaz Eurola berriz ere, pilota gaiztoa jarri duaz zestauri, ezin eskerre eskua behar den moduan sartu, 4-1. Bai, hobeto ikusten da Eurola pelotan, zestau nerviosoa, zestau gatzeneko partidu ona jokatuan, lehengu ez hain ona, da gaur estabil bere maili imoten. Bai, momentuz erasokor, oldarkor Eurola eta saria lortzen 4-1 aurreratu delako Etxebarriako pilotari gaztea. Hor da, Mikel Eurola. Eskuinez hartuko da errestoan zestau, pilotaren bila Eurola entregatu egin du, nahi duen egiteko aukera zestau, zabalean bikain bukatu tanto, hor sakerrestoan aurrera egin du Eurolak, baina txarto jarri da entregatu egin du eta jartzarekin nahikoa zuen zestauk eta eskerrez bikain utzi du, jarri du zabalean 2-4. Zestauna apurua raru izan da, hain zabalien eskerraz pelota da sartzia. Hor kantxaen erdian jarri da eta zuloa zuen, nahi zuen egiteko aukera zuen eta ondo amaitu du azkenerako. 2-4, sakean berriz ere Joanes Zestau, adunako gaztea, hor da, abai hartu eta badoa. Sakea egitea, sakea da, ezin kontrolatu Eurolak, lehen tantoa sakez 3-4. Emonda etor da sakia, Bai. Da urten bizi inaute Eurola ez da ondo jarritia gero eskuaz beha ez da ondoko. Abiadura handia eman dio, bere pilotakadari Zestauk, eta hor eskerparetik gutu benean, sekulako ondo urtotza. Bitza, bai. Ondo urtotza, baina bera ez da jarria. Bueno, 3-4. Neurketa, bigarren ezberdintzeko aukerarekin, Zestau, sake egiteko gertu adunarra. Eskerrez jarriko da Eurola, eraman egin du, baina aukera erasoan jarraitzeko Zestauk, ez du baliatu, esker gantxo zabaleratu eta aurkaria behartu Eurolak, botera jarriko da orain, nahi duen egiteko aukera dauka, txokoan luze ez du asmatu, ez du baliatu, eta orain Zestauk dauka aukera, Eurolak eraman, Zestauk ipareta efektuarekin, eta tanto izan du Eurolak tanto amaitzeko aukera, ez du baliatu, eta azkenerako ipareta efektuarekin Zestauk, bigarren berdinketa launa. Tanto amaitzen nola lehenengo pelotazun da juteko bestia, lehenengo mailako profesionala bestia. Honino afesineo di, amateurre di eta ez da pentsau lehenengo mailako moru jogatu bida.
ondino urte batzuk atzak, zara Izan lezake kezka Eurolak piloteuan akaso besteak gehiago dela, eta horregaitik alegintzen da tanto amaitzen. Nik Edo, besti, botera, joko luzia egiten dugu bestiek eta egiten dugu lekutik. bolea Sestao. Pelote duen Eurola berape, jugadi besti berapino gehiago goizo. Hor luzien, Ondo orain, ondo bildu du, eta ez ondo jarri Sestao, ez da egite... txarto pozu bihatzera ine botera jartako mondata aidera jutera da pelotea oso txarto jarrite. Bai, ze horre oso postura desegokian jarri da pilotara, eta hor, eraman izan balu ere entregatu egingo luke, eta bai, ez du asmatu horrengoan. Denpori ukidegu horrela botera juteko gure beste. Baina badute gaur egungo pilotariek, bueno, azken finean hori ikusten dugulako, ez? Aurrera egiteko joera hori dago, erasora pasatzeko etengabe, eta bai. Bueno, hortxe da, Eurola, sake egiteko gertu, motzegi. Aurreko pare bat saketan ere nahiko motz sakatu du. Laburri bilida eta horrengoan motzegi. Oingo denutz. Bueno. Paritxua izan dela esan genezake, baina beste pelotari asko esaten dute Enrike saketek ere arriskatu egiten da, beste jokaldi bada eta ez da oparia baizik eta arriskoa egartzen dira eta batzutan kale egiten da. Saki noberak euki ero bestiek tantu eta saki bestiek alde hundize. Hor da ba, sake egiteko gertu, Johannes Sestao, kasu honetan, sakea da, eskerrez ondo Eurola, hirugarren kuadroan eskerrez luze botera Sestao, aire sartuko da Eurola, dominatzera pasatzeko aleginan lautik Sestao, luze jokatuz botera Eurola orain, zeira etorri da, ondo atzeratu du, zeitik eraberean Sestao, eskerrez jarriko da, dejada egin du efektuarekin, ona da, eraman egin du Sestao, Eurola entzataukera beste dejada bat, hortxe zegoen Sestao, zabaleratu egin du eta lanean jarri du Eurola, ezin eraman, ondo jokatutako tanto izan da, Eurolak dejada ona egin du eskerrez, iritxe egin da Sestao, bigarren ez da ona izan, eta horitxe baliatu du Sestao, pilota bikain zabalduta, berriz ere aurretik jartzeko 6 eta 5. Asko arriz gaute, erreza. Buena, justo izin da. Bai. Pilotaka ona izan da, hor eskerrez bikain zabaldu du, eta... Bigarren tantu dero itxotza hortxe zabalien luze jota. Bai, eskerrarekin. Han laburrien bi hiru barruen Euroloa bera da kasi gehiago. Baina besti horrek golpe gehiago dekota. Orain motz ez, baina barruan da. Sestaoren sakea, gero ez du asmatu sakerreztoan, Eurolak ere ez du aprobetxatu, eskerrantxoa Eurolak, zabaletik pilota atzeratu Sestauk, aire sartuko da Eurola, bolea Sestau, txikitu egin du, ez zinez egin Eurolak, 7 eta 5. Ondo bajatu txost gana da itza. Hori, bikain jokatutako tanto izan da, pilotaka da benetan bikaina, Sestaurena, horre Eurolak izan du oraingoan ere aukera, zerbait gehiago egiteko, tantoaren hasiera, baina gero nola amaitu den, horre bita erdian, mandio kalanta, txost egin dira eta ezinezkoa Eurolaren entzat. 7 eta 5. Sestao, Johannes Sestao, aurretik. Adunarra, sak egiteko gertu, kontzentratuta, frontizera begiratua, bai hartu eta badoa. Eskerrez jarriko da errestoan Eurola, baina ez du kontrolatu, ez di utzi, eta beste tantu bat 8 eta 5. Bigarrena sakez, Sestauk. Sakez bi egin ditu Sestauk, eta sakez falta bat Eurolak, hortxe dago diferentzia, 8 eta 5-eko irutantuko errenta, hortxe dago. Bono, irutantuko errenta, orain arte izan duen handiena gorri sari den Sestaurentzat, irutantuko errenti izan du, eraberean Eurolak, 4 eta 1-ekoan. Sestau soltau ero, animo bintzala esalik, apur bat nervizuk apurtu ero, oin soltia jogako. Askatu askatut. Hor da ba, sakea, haure laburra, baina zitala, ondo errestoan Eurola, Sestau, esker gantxoa, Eurola zain, efektuarekin deja da, iritsi egin da Sestau, orain eskerrez, nahiko egin du Eurolak, Sestau nahi duen egiteko aukera, bigarren kuadroan txokoan deja da egin du, orain arte zabalera jokatzen baldin bazion, orain aldatu egin du, txokoan utzi du, engainatu egin du, 9 eta 5. Tantu ona jokatu du Sestauk oraingoan. Bai, oso ondo jokatu. Hortxe ikusten dugu, txapapean dugun kamaratik nola jokatu duen azken tantu hau Sestauk, nola utzi duen deja da txokoan, bikaina izan da,
engainatu egin du Eurola eta zuzenean atxeen hartzera. Bi pilotariak 9 eta 4 kolore gorria hartzen hasi da. Momentuz behintzat lehen finalerdi hau, Enrique. Bai, Eurolape lehen zabaldutza zen modun, zabalea luze zamar zabaldu, txokuen dekadien, metro asko kubridu bier. Batea erobezera jundier, da junezkero, azarta guzik galdute. Da erdixen galdute be, aile guzik guldelez batea, ez bestera. Hortxe ikusten dugu, Mikel Eurola, bere botilleroaren aginduak adi-adi jasoz, baita Joanes Sestao ere. Bueno, 9 eta 4, bizi-bizi doa, neurketa, ez da hemen tikitaka bizia eta... Eurola nerviosotxoa ikusten da, baina. Sestao jarri da modun, askatu da modun, jokatzen hasi da modun, beste nervioso. Bueno, oraindik denpora baduka Gerriko Urdinez ari den pilotariak egoerari buelta emateko, baina momentuz abantaia lautantoko orain arteko handiena Sestaurena da. Eta berak izango du sakea gainera. Hor da Joanes, pilota eskuetan duela, prest, beste sake bat egiteko. Frontizera begiratu, aurkariari sake egin behar duela abisatu eta badoa. Luze izango da, pasa. Bueno, ez da aukera bat izango du, adunarrak. Pilota Eurolari utzi. Honek berarekin jolas dezan, itzuli dio Eurolak Sestauri eta badoa, bigarren sakearen bila, Joanes Sestao. Pilota zalea sartu eta sartu. Zaldi barko pilota lekuan. Hor da. Ezkerrez Eurola, apurua sartu egin zaio, baina nahiko egin du, botera Sestao, zabalean deja da, iritsi egingo da Eurola eta dominatzera pasatzeko aukera, Sestauk aurrera egin du, Eurolak boleaz atzeratu, indarrean orain Sestao, Eurolak eraman, hirugarren kuadroan ezkerrez zabaleratu Sestauk, deja da efektuarekin ezkerparetaren bila Eurolak, orain Eurolak ezkerre gantxoz pilota atzeratu, Sestauri gainera etorri zaio eta ezin jaso, tantoa Urdin, 6 eta 9. Oinko tantu bentot zerak Eurolak birritzen jagela tantua. Zer Euroko sotamanu jodauena hemen zabalien boti egiten txibaltza hainbaten tanto zan. Da erabatzela barrero inbirrizin dut tantua. Alegia, ez duela arriskurik hartu izan gura, baina pasatzen utzi izan balu. Bai, hainbaten arrizan hor jokoan. Bueno, 6 eta 9 berriz ere, sakearen jabe, Mikel Eurola. Hor da, ezkerrez Sestao, ondo errestoan Mikel pilotaren bila doa, txokoan utzi du, nola engainatu duen Sestao, kantxaren erdian bigarren kuadroan hartu du pilota, ezkerrez nahi zuen egiteko aukera zuen, Sestao zabalera joan da, txokoan utzi du, goxo Eurolak, 7 eta 9. Tantu ona. Sakerrestoan pilotaren bila joan da, hortzik ikusten duzu errepikapena eta txokoan utzi du. Alde batera Sestao, pilota beste aldera, ez dio denporarik eman erreakzionatzeko, 7 eta 9. Eurola, sakea luzea bai, baina barruan eta lehen tantoa sake zeramateko modukoa zen, Sestaorentzat erreza, esan genezake, baina ez du rengoen asmatu. Azarta egun bida. Hori da. Eskuden sartu pelotia. Bueno, 3 eta 8 partziala Urdin eta berriz ere gainean dauka, Sestauk Eurola. Eurolak eurrien behonek itxotzakasi gehiago aurreko eta kuadruetan. Luzien dominetan dugu estik eta zeineko beto urtotatzen gauzak. Hor da, Mikel Eurola, sake egiteko gertu. Ezkerre sartuko da restoan Sestao. Gainean da, justu baina gainean. Efektuarekin, Mikel Eurolaren tantoa. Benetan artista baten tantoa izan da, justu eraman du Sestao. Horrek gaiztoak izaten dira. Baina ezkerrez nola jarri duen zabalean edarra izan da. 9 berdintzeko hortxe da errepikapena, pelotaren bila joan. Eta txak, dejadaz, zabalean, altunak egiten duen moduan, 9, Enrique. 3. berdinketa, sakerako Eurola, ezkerrez ondo Sestao, botera jarriko da Eurola.
Eskuinez pilota atzeratu, botera, zestau eskerrez. Luze jokatuaz, horre aurrera egin du Eurolak, hirugarren kuadroan airez sartu da, baina ez du pilota ondo jo, 10 eta 9 berriz ere, Joanes Zestau aurretik. Intentzio txarra ez da, izen bai, pelotia sartzen bidale lengo. Horre ikusten duzuen, hola luze jokatu duen eskerrez Zestau, pilotak agona izan da, hor aurrera egin du Eurolak, eta ez du kasu honetan asmatu. Ez da asmatu, ez da suerteik ikutzen jau. Tantoak gorri. 10 eta 9, berriz ere aurretik. Zestau eta gainera sakearen jabe da Adunarra. Horrek duen abantailarekin. Hor daba, sakea egiteko gertu. Sakea luzegi, Zestauren sakea. Beste aukera bat izango du Adunarrak. Hor ikusten duzu errepikapena. Nabarmen pasadu, bosteko marra, eta beste aukera bat izango du Adunarrak. Honeko gertu, sake egiteko. 10 eta 9, ez daukala pronostiko argirik lehen finalerdi honek. Zestau, sakera. Pasa. Barruan, luze baina barruan, ondo errestuan Eurola, Zestau esker gantxoz Eurola behartu, honek txapainekoa, sortapur bat egin, eraman Zestau. Txokoan luze Eurolak, eraman Zestau, esker gantxoa, edarra, Eurolaena berriz ere. Neurketa berdintzeko horre txapainekoa sortez eramandakoa izan da Eurolarena, horrek erasora pasatzeko aukera eman dio, eta azkenerako esker gantxoz bikain amaitu du, batek baino gehiago bigarren botean eraman duela Zestauk eskatu du, baina epaiek esan dute ezetz lehen botean izan dela, eta gero, tanto amaitu egin behar izan du, Eurolak. Bai. Eta ondo, esker gantxoz, zabalea ondo kusauta. Laugarren berdinketa ez bosgarrena, bana, launa, bosna, 9 eta orain 10. Mikel Eurola, sakea, luzegi, sakea hori. Lanerditara iritsi behar gara, Enrique, eta berdinketa nagusi hemen, Bai. Lanerditara gaileutun goaz, berro baitantu, baitien neiku izango dabe. Neiku ez, bestela parekotasun itzela izan behar da, Berro baitantu inozko partidu baten bizan artien konforme zilekin. Bai, hotxe daba sakea, eskerrez eraman egin du Zestauk, esker gantxoa Eurolak, behartu egin du Zestau, baina ondo moldatu da, eskerrez zabalera berriz ere Eurolak, bildu Zestauk, eskuinez hartuko da orain Eurola, efektuarekin txokoan esker paretaren bila, boleaz orain Eurola, atzera egin beharko du Zestauk, eskerrez arrotu bere buruari denpora emateko, boleaz berriz ere erasoan Eurola orain esker gantxo sartuko da, txokoan utzi du, iritsi ingo da Zestau, zabaleratzen ahal du da, ez du asmatu, bipareta efektuarekin Eurolak, eraman Zestau, nahiko egin du ipitzarekin, nahikoa, tantoa, urdin, tanto, edarra jokatu dute, Eurolak erasoan eta Zestauk defentsan azkenerako tantoa, urdin, 11 eta 10 aurretik Mikel Eurola. Da ondo joka dute tantu, batez be Eurola parez, da gero amaitu horma bizekin erutza besti, baina gero ez dau larra jarriz gau, ez dago buena inezko nahiku izin dut, partidu ikusteko ikusgarri. Edarra, polita, oso polita doa, parekatua, tantu honekin, lehiatua, ezin askoz gehiago eskatu, beraz hortxe ikusten dituz pelotazaleak, gaurkoan ere erantzun edarra, ematen ari dira jaialdi honi eta azken tantua bipareta efektuarekin bikaina izan da, hori azken aurreko pilotaka izan da, iritsi egin da Zestau, meritu hondiko pilota eraman du, baina gero kantxa guztia zuen, nahi zuen egiteko Eurolak eta jartzea nahikoa izan du, 11 eta 10 aurreratzeko eta Zestau bete eginda, tanto horretan eta berak eskatu du beten aldia. Bueno, hortxe ikusten ditu, bi pelotariak kontzentratuta, euren botileroen aginduak adi jarraituz. Nik uste gaur sarrera kantxakoa zeintu gardize pino gehiago beteta dauzela. Bai, eta beste mordo bat zuti daude. Zuti dauzenak eta ipinezkego bentseta berraun lagunetik gora dauzela. Bai, horre jente asko torri da, Laurauna esarleku dauz, gardize pino gehiago beteta dauz. Bueno, erantzun bikaina, pilotazaleak Olazar txapelketako finalerdietako lehen jardunaldi honi.
Mikel Egurola, sake egiteko gertu 4-1 aurreratu da, gerora kolore gorria izan du neurketak, baina berriz ere aurretik da. Etxebarriako haurtxe da sake egin du. Ezkerrez eraman Sestao, txokoan utzi du. Hirugarren kuadran, goxo utzi du bikaina Egurolaren tantoa, 12-10 sekulako tantoak egiten ari da pilotari bizkaitarra. Hau ere, edarra nola utzi duen. Hirukoa durunakak eta, Eta goxo utzita, 12-10. Beste sake bat egiteko gertu. Egurola. Hor da. Ezkerrez ondo Sestao, restoan berriz ere pilotaren bila, ezker gantxoa, eraman Sestao, gaurre egin du Egurolak, berriz ere zabalean, engainatu guran, iritsi eginda Sestao, sekulako hanka da utiola erakutziz, txokoan orain, beste tanto edar bat, nola ari den jogatzen Egurola, nola ari den behartzen Sestao, defentsa bikaina duen pilotaria da, eta ala ere asmatzen ari da, Egurola. Erazun oso ondo Egurola, Sestao defensa beha, ja. Bikain. Zelako hiru pelota harrapeituen, azkenin azkenen guezin. Egurola perfecto jokatzera behartzen ari da Sestao, eta Egurola perfecto ari da jokatzen. Perfecto jokatzen. Orain arte benetan partio bikaina ari gara ikusten, eta Egurola eskaintzen ari den tantu sorta ere benetan aipagarria. Hotxe da, beste sake bat luzegi kasu honetan, bigarren aukera bat izango du. 13-10 oraindik ere asko geratzen da Iñaki, baina hemen lehia dago, Bai, ondino, gero hemendik aurrera gero fiziku hasiko da, zein oberto gauden. Hori da. Ondino, bizek ondo, baina. Parti luzetzen holan bardinin gunezkero, fiziku pegero asko zango dugu. Hor da, sake ona Egurolak eraman egin du Sestauk, botera jarriko da bain Egurola luze jokatu gura izan du Sestauk, ezin hor gainera etorri zaio. Nik uste zerbait gehiago aukera bazuela, baina... Bai, ez da bazartan pelotek. Ez du armatu eta 14-10 orain arte izan duen alderik haundiena Egurolak une honetan lautantukoa. Bai, lautantuko alderik batepe inopizte dugu egin arte. Bueno, Mikel Egurolak 14, Joanes Sestauk 10, eta Sestauk sakea berreskuratu beharra dauka, haun momentu zailari da bizitzen, Sake eskudotu bakarrik ez tanto batzukin bai, apur bat... Sakea orain erdi-erdikoa Egurolak, ondo Sestau errestoan zabaletik ezin orain apur bat urduri edo lekuzkampo Joanes Sestau. Nervioso eta lehen una baten onda tranquila autobeto jogatzen, nerviosua ikusten da. Bai, markaioen atzetik zoazenean beti ere presio apur bat gehiago goten da, eta gauzak ez dira berdin ateratzen, Gure eta ezin Egurola tope. Bai. Bitima morun etorri jone, bitima etorten dino gokarra esaten. Horrek arriskutsua dira. Bai, eta partia bikainari da jokatzen, Benetan bikain Mikel Egurola eta Joanes Sestao defentsan egiten ari lana aparta ari da izaten, Eraman ditu pilota harrigarriak, Sestao pelota harrigarriak ditu. Bai, baina momentuz bostantuko errenta, orain arteko handiena, Mikel Egurolak du eta Sestao bortxik ikusten genuen, kezkatuta, orain apur bat lasaiago Egurola bera, partido baten barruan, partido txiki asko jokatzen baitira, eta kadaka doa, bolaraka doa, eta orain ni nabil ondo, hurrengoan beste nabil ondo, eta... Eta kadatxu egiten bat abestiai. 15-10, ikusten duzuen, irudietan ikusten duzuen gazte aurretik. Behin-behinean. Sestao dagoeneko kantxaratu da, Egurola une batetik bestera kantxaratuko da. Pilota sale gaztea. Nagusiarekin uztartuta gaur Zaldibarren. Bueno, hor da ba, sake egiteko gertu Mikel Egurola. Eskerrez jarriko da errestoan Sestao, erresto bikaina, eskerrez aurkaria bortxatu gura Egurolak, boti boleoz bikain Sestao, orain dominatzera pasatzeko aukera dauka, eskuin espilota atzeratu, lautik airez Egurola, eskuin sotamanoz
Zestau, eskerrez pilota atzeratu Eurolak, eskerrez luze Zestauk, aire sartu da Eurola, eskerrez zabaleratu Zestauk, txokoan utzi du Eurola, nahi duen egiteko aukera Zestau, txokoan deja da, iritsi egin da Eurola, boleaz orain Zestau, Eurola behartu uran, berriz ere aurre egin du Zestau, bipareta entregatu egin du, iritsi egingo da Eurola, iritsi bai, baina oso justu, orain lanak Eurola berak, eta gora oso behartuta ibili da tantu guztian zehar luze jokatzen aritu da Zestau eta azkenean eskuinez, pilota arrotzen ahal egin du da bere buruari denpora emateko eta gora egin dio iez, 11 eta 15 aspaldiko partez tantoak gorri. Bai, tantu gorra, oingo tantuak faturi ikarleike. Zeko gortxu injabe eta generali nolakuk faturi ikartzotzagan era tantu inestabe nahi. Amarra ondan aurketa, 5 tantu egin ditu errenkadan Eurolak eta orain... Esti gatu egin nire, Eurolen lekun gatuko nintzen apur bat arnazea hartuta. Tantu gogorrein jau, Bai, oso gogorra. Hor da bat, sake egiteko gertu, Zestau. Eskerrez, gora. 12 eta 15. Hirugarrena sake Zestau. Basan duzu, takadatxoa behar duela Zestauk eta orentxa dauka aukera. Eskerrez ondo sartu deskua, Eurolak baina gora egin dio ez. Ez que, aurre nitxiz, gero entrega edizeten da, eta apur bat kentzi beguru eta horrek. Hori da, bai. Sakea egiteko gertu, Joanes Zestau, hor da, adunar gaztea, kontzentratuta. Oraindik badauka denpora, egoera irauli eta neurketa irabazteko. Finalerako txartela, eskuratzeko sakea luze asko egiten ari da. Futzak ere bai. Neurri hartu ezinik aurkoan... Bai, lehengoen azkenengo partidun asko... Asko asmatu zuen. Bai, asmatu zuen, bai, gaur ezin nahi. Ez que semifinala da, eta nervizuek eta... Danak ondoiti besta errezabizek. Hori ere ikas egin behar da, alegia, nervioi eta aurre egiten, eta egoera komprometituei ere aurre egiten. Hor da ba, sake egiteko gertu Zestau. Ezkerrez jarriko da Eurola ondo, airez hirugarren kuadroan Zestau pilota atzeratu, bostetik botera Eurola, Zestau eskuinez. Ezker paetatik ondo aterako zaio Eurolari, indarrean orain, dominatzera pasatzeko asmotan. Ondo Zestau hor, ezkerrez berriz ere Eurola, eskuinez Zestau, pilota bildu. Eurola indarrean, Zestau botera jarriko da, apur bat atzera egin behar izan du. Eurola orain eskuinez, pilota atzeratu guran, aurrera egin du Zestau, orain Eurola daukaukera, bipareta efektuarekin, botea ematen duenean urten egingo da pilota, eta hori gertatu zaio, izan duen lehen aukeran, tanto amaitzen ahal egin du da, bipareta efektuarekin, eta bakizue, efektuak lurra ikutzen duenean sekulako abiadura hartzen du, ezin Zestauk eraman, 16 eta 12. Bai, jetantu darra zerak, Eurolak, Zestauk apur bat atzera jotzanetan da, entregau injeuerak, berak itxutzen abestiei, oingo tantuen Eurola bere hitza, aurreko pelota zuten, da han galdu du tantu erdiz eta beste erdiz hemen. Bai, hortxe. 16 eta 12, lautantu gorren eta berriz ere, Mikel Eurolak. Ordu erdi orantxe, neurketa zidenetik benetan semifinal edarra ari dira eskaintzen Eurola eta Zestau. Hor da eskerrez, ondo errestoan Zestau, aire sartuko da Eurola, txokoan utzi du, iritsi egingo da Zestau eta zabaldu, gaizto jarri, barruan, pasatzen utzi du, arriskatu egin du horre Eurolak, ez du ondo neurtu, botea barruan izan da, 13 eta 16. Hirugarren tantu, igoli jutzona, handi zulotik hartu eta apur bat altzauta, lau kuadro inguruen zabaleko marran tanto. Bai, jokaldi horri neurri ondo hartu dio gaurkoan Zestauk. Bueno, 13 eta 16. Oino, partidu hor dago, Bai, ez dago zer erabakita hemen. Hiru tanto haitik ez dago zer irabaz. Oino, ikusteko partidu oso ondo. Oso polita. Eleganti. Hor da, Joanes Zestau. Luze egi, horrengoan ere, bere buruarekin azerre dago.
Ez du gaur sakearekin asmatzen edo ez behintzat aurreko partidan asmatu duen beti gorantzin beho dau, saki eta ez da dutan goro bati bezu sartzen dut orduan ez dupa ez da baiolan beti gora jo eskero. Konfiantza galtzen aztezanean, ez? Piskat ezin asmatu. Baju gobida frontizin, ostantzin badoia. Beste aukera bat izango duala ere, Johannesek. Motz, baina barruan, bikain arrestoan Eurola, eskergantxoa. Zestauk, ez du baliatu hor Eurolak, orain bere burua lurra botata, gero efektuarekin deja da egiteko, baina berriz ere esker horrekin bikain zabaleratu du, 14 eta 16. Laugarren tantu du, bardin. Eta etenaldi eskatu du, lehen eskatzen zenuen edo faltan botatzen zenuen, Eurolaren partetik etenaldia orain eskatu du. Orain eskatu du. 14 eta 16, 15 eta 10 egon da urdin neurketa, baina orain 14 eta 16 dago, oraindik ere urdin, baina hemen ez dago ezer erabakita, Enrique. Ez erabakita. Bueno, eta gaur esan dugu, jokatuko dela neurketa hau, ondoren Ituartek eta Muruak jokatuko dute, eta hurrengo bi asteuko eretan ere, benetan eskaintza erakargarria daukagu, jaren 11an, emakumezkoen lauterdiko, txapelketa ziko da, lehen finalerdia jokatuko da, Gamindek eta Etxegarai ikusiko ditugu nor baino nor gehiago, eta ondoren binakak gizonezkoetan, Lizeaga eta Landa, eta Zubizarreta eta Pestegia. Eta astebete beranduago, jaren 18an, Zabaleta eta Zaltzamendi nor baino nor gehiago, beraz Nafarren arteko lehia Kaiolan, emakumezkoetan eta gizonezkoetan, Karregal eta Elorz, Apesetxea eta Sant Estebanen kontra, beraz benetan menu interesgarria, Bai, gauzak ondo urtuta madabe, gaur du izan morun badoiz gauzak, da juleik ez, jenta hona dauta, ona urtengo da lauztu honik, esperantzi bintzat. Bueno, bi pilotariak kantxan berriz ere, pilota eskuetan duela Mikele Eurola eta orain zakerako gertu Johannes Zestau. Badoa, Adunarra, korrika txikian. Ezkerre sartuko da Eurola, ondo restoan, aukera aire sartzeko, ezker gantxoaz markatzen ahalegindu da hor Zestau, baina ez du asmatu 17 eta 14. Larra idezi dute besta sartu, hanka gelditzen modu sartu da eta... Oso sinistuta ez da joan. Ez konfianza larra ez. Bueno, berrez ere... Hanka gelditzen. Bai, horre egin behar da, erasotu pixkat, ez? Gorputzarekin da. Apur bat erasotu eta hankak apur bat soltau didizin hobi motoko. Bueno, 17 eta 14, Eurola, zagerako. Ezkerrez, ondo errestuan Zestau bikain, Eurola aire, zindarrean, Zabalera bildu Zestau, botera jarriko da orain Eurola, txokoan deja de efektuarekin, iritsi egin da Zestau, Zabalean zuloa dago, indarrean Eurola, bipaleta efektuarekin kontrara zoan, bikain Zestau, iritsi egin da Eurola, baina gero ezkerrez, paretean, bikainan baitu du tantoa, Zestau bedarra tantoa hau ere, ze pelota eraman duen Eurolak eta gero nola amaitu den Zestauk 15 eta 17. Benetan, tantu bikainak ari gara ikusten. Hainek eta aldiz bizkorra, Eurolak. Hankak dituzte, benetan, azkarrak, batak zein besteak. Meritu hondiko pilota eraman du horre, Bai, meritu hondiko pilotia. Eta gero jartzarekin nahikoa zuen, jartzare, baina apur bat gehiago egin behar esan du, Bai, heldu bihurtzen da lehenengo pelota. 15 eta 17, Zestau. Beste pasa bat. Oin bilurretan atzera, erreza barrun zartzeko. Estabil, zaketan libre, zaketan injerraz, kosatzen zaki, estabil. Bueno. Badoa, Johannes, sakea egitera. Bigarren sakea tantu honetan. Hau sakea da, ezin eraman Eurolak, 16 eta 17, momentu honean egin du sake ez tanto, sake ona. De sake ona, hori sake tantu inik ikusten da. Laugarrena, sake ez egiten duena.
16 eta 17. Bana, launa, bosna, bederatzina eta hamarna onda neurketa, ordutik aurrera, Eurola aurretik, baina neurketa berriz ere parekatzeko, 6. aldiz parekatzeko aukera izango du. Joanes Sestao, tanto honetan. Hor da, esperanta horrekin egindako sake izan da, ondo errestoan Eurola. Boleaz Sestao erasoan aurkaria behartuz, eraman Eurola nahi duen egiteko aukera Sestao, txokoan deja da egindu, engainatu egindu Eurola. 17, Enrique. Saka du ondo lehenengo bolei luzetu, eta gero entrega diaukida nien ondo moztute degade izulora. Bueno, neurketa amaitzeko esan dugu lehen, berroi tanto ikusten baldin baditu barekotzat emango dugula finala, akaso estitu ikusiko, baina aparte ere ez da egongo, 39 bermatuta ditu neurketa honek. 17. Sestao sakera. Eskerrez errestuan ondo. Eurola, bolea Sestao. Botera jarriko da Eurola, esker paretaren bila, eskerrez Sestao. Aurre egin du Eurolak, entregatu egin du. Orain efektuarekin luze jokatu du esker paretaren bila Sestao eta berriz ere aspaldiko partez. Markaioan aurretik Joanes Sestao. Atzera bez, Sestao apur bat mejorau bindago, nerviz soltau ero tranquilo jokatzen mintzet. Horra aurrera egin du Eurolak, baina azkeneako entregatu egin behar izan du pilota eta ondo amaitu du Sestauk. 18 eta 17. Joanes, sakea egiteko gertu. Eurola partidu zu da ondo jokatzen, Oso ondo jokatzen. Da topera. Eta Sestauk sufritzen jakin izan du eta orain bere aukera baliatzetik gertu ondo errestuan Eurola. Sestao, eskerrez Eurola, Sestauk aurrera egin dugu. Bildu eta gaizto jarri, zabalduz Eurola, deja da egiten egin du da Sestao, ez da egit hori egiteko premiarik zuen, oparitxoa izan da, 18. Oparitxo, 18. Sestauk luze jokatuta, saria handiagoa lortzen ari da, aurrean jolasean hasita baino. Bueno, beste berdinketa bat. Bana, launa, bosna, bederatzina, hamarna, 17 eta 18 orain. Ezin askoz gehiago eskatu neurketa honi. Ez. Hor da Eurola. Eskerrez, ondo Sestao, nahi duen egiteko aukera Eurolak. Esker gantxoa zabalera, eskerrez jarri da Sestao. Bipareta efektuarekin eharra da, iritsi ingo da Sestao eta pilota atzen jarri gura zuen. Boleaz Eurola iritsi ingo da, hanka bikaina egituela erakutzi Sestao. Eurola erasoan, Sestao behartuz, honek pilota arrotu bere buruari denpora emateko. Boleaz luze Eurola eskerrez zabaleratu, baina ies egin dio. Etzio honor pilota errezik utzi gura Sestauk Eurolari zabaleratzen ahalegindu da, baina ies egin dio zuzenean kanpora 19 eta 18. Eta hortxe ikusten dugu irudietan, altunatar bat jokinen botilleroa. Bai. Bueno, 19 eta 18. Sakea egiteko gertu. Eurola, berriz ere aurretik, Bizkaitarra. Eskerrez Sestao pilotaren bila doa Eurola nahi duen egiteko aukera dauka txokoan entregatu egin du, igerri egin dio Sestao eta berriz ere zabalean bikain eskerrez 19 hor nahi zuen egiteko aukera zuen. Aukeratu egin behar zuen, zabalera joan edo txokora joan Sestauk asmatu egin du eta horri eskerrak gero tanto amaitzeko aukera izan du. Zema garrena ingo, 5. Zabalien? 5. Eta beste berdinketa bat. Zulun harrapetotzan egin beti. Beti asmatzen du, horre... Da polito harriz gaute gane, herriz gane. Sakeari ez, baina jokaldi horri neurri hartu dio, Horri bai. 19, beste berdinketa bat. Ez dakigu nola amaituko den, baina gu bentsat gustora gaude, Enrique. Bai. Hor da, eskuine sakea dau, Eurolak ezin, eta momentu honean lortu du Joanes Sestauk tantoa sakez, 5. 20 eta 19. Saki izen da, erunez eitxeko moroku ez da izen bai,
Bueno, ikusiko du. Zelan amaitzen den neurketa, baina momentu honean lortu du bosgarren tantoa sakez. Bai, oin... Zestauk. Hogei eta emeretzi aurreratzeko. Bentaja hundize eta morala hoetotxua atzetik undani bino oin... Aia honi besti betantu bat iten badau beste bizei jenilik ez, Ez dago ezer erabakita hemen, Zestau, sakera. Eskerrez jarriko da, ia zazpigarren kuadroan Eurolag eraman egin du, Zestauk aukera daukatxokoan utzi du, iger egin di Eurolag, bipareta eskerrarekin, iritsi egin da, Zestauk, Eurolag orain eskerparetean luze, iritsi egin da, Zestau, Eurolag, luze eskerparetean aurkaria behartuz, gainean da, Zestauren pilotaka da, baina gero txokoan deja da efektuarekin, beste berdinketa bat, tanto ona Eurolag, hogein jarrike. Bai, hogein, ezilik... Emozio beza eskatu partidu bati. Bat, bi, iru, lau, bost, 6, zazpi, sortzi, bederatzi berdinketa. Eta sakea Mikel Eurolak. Ez dago hemen ezer erabakita. Hau da emozioa. Hau da urduritasuna izango dutena pilotariek. Eta emozioa. Zaldibarko Olazar pilotalekuan. Hor da, animoak Eurolaentza, sakea, eskerrez ondo Zestau, pilotaren bila doa Eurola, esker gantxoa igerri egin dio Zestau, eta gainatoa dominatzera pasatzeko aukera duka, eskerrez Eurolak pilota arrotu, botera jarriko da, Zestau eskerparetean jokatu gura izan du, aurrera Eurolak, zabaletik bildu eta atzeratu Zestau, eskerrez nahiko egin du Eurolak, boleaz Zestauk, botera jarriko da Eurola, orain Zestau bera aurrera, esker gantxoa darra! Momenturik onenean funtzionatu dio. Esker gantxoak aurrera egin du eta lehen kuadroan bikain gurutzatuta, 21 eta 20 gorri! Berrogei tantoaz konforme izenaz bai lehen berrogeta bat oso ona ikustu. Hori da, hortxe ikusten dugu azken tantoan nola egin duen aurrera Zestauk eta bikain bukatu du. Zuloa zegoen zabalean, baina bikain amaitu du. 21 eta 20, Johannes Zestau aurretik, berak izango du gainera. Sakea, beretzat azkena izango da. Eta txaloak etorriko dira, nola ez, armaiatik merezita bi pilotarientzat. Kasu honetan, sakea eta beraz azken sakea Zestauk egingo duen arren. Hor da Johannes Zestau. Sakea da, eskerrez, ondo Eurola, aire sartuko da Zestau, boleaz, Eurolak aukera izan dezake, entregatu egin du, hirugarren kuadroan Zestauk ere ez du asmatu, bipareta Eurolak, behartu egin du Zestau, honek jaso, Eurolak aurre egin du, gero atzera egin behar, ez du ondo neurtu, eta azkenean Zestauri aukera eman dio, Eurola eskerrez, efektuarekin jokatu du hor, Zestauk esker gantxoa, iritsi egin da Eurola, Zestauk amaitu dezake, irrizte egin du Eurolak, baina Zestauk ere ez du asmatu, iritsi egin da Eurola, boleaz bipareta Zestauk, zabaletik pilota bildu Eurolak, hau dau emozioa, eskerrez Zestauk, Eurolak entregatu egin du Zestauk aukera dauka orain, honek ere asmatu ezin, biak leher egin dat azkenean eskerrez, pilota kontragantxara. Eurolak baze neurketa amaiera izan dugu partida bikain bate biribiltzeko azken tantua. Aparta ikusi dugu, Eurolak izan ditu 21. tanto egiteko aukerak ere, azkenean ezin izan du lortu eta garaipena eta finalerako txartela Johannes Zestaurentzat 45 minutuko ikuskizun edarraren ostean 22 eta 20 hartu du mendean Mikel Eurola, bana egon da neurketa, gero 4-1 aurreratu da Eurola, gerora Zestauren erreakzioa etorri da eta aurretik egon da 9 eta 5 berdindu egin du 10, 9 eta 10 egon da neurketa, gerora urdin 15 eta 10 aurretik Eurola, baina gero berdinketak bata bestearen ostean 17, 18, 19 eta 20 eta azken bitantoak gorri finalari ezin askoz gehiago eskatu Enrique. Zema sake bakotxak sartitu, Saketik 5 egin ditu kasu honetan Zestauk eta sakez falta bat Eurolak eta sakez tanto beste bat kasu honetan Eurolak. Partida bikain ikusi du. Bai, partidun ikusi, bentaki ikusi une bino gehiago, sakitan etotzaz Zestauk Eurolak. Ez da
txarto ez dau Eurolak pepe, bai ez dau hobeto eta hortxon da aldea purtsu, total partidu oso ona joka dute. Bueno, eta mentxe daukagu, lehen partida bikain honetan garailea izan den laguna Joanes ez dau, bueno, Gabon eta zorionak. Gabon, eskerrik asko. Bueno, 22 eta 20, partidu benetan edarra eskaini duzue, taka-daka, momentu batzutan zeun nagusi, hurrengoan Eurolak hartzen zuen kantxaren erdia eta partidaren nagusitasuna, eta azkenean, berdintasun handiaren ostean, 22 eta 20, zeu nagusi. Gorra igearrie. Jode, Mikelek aurren setjun enredatzeu eta hankez, bizi bilibidar eta kostata, eta bai, gorra. Bea hasi da sakerre ematen, mine intziak, jo ni sake hartzen unen asmatu ikenun, nik gora bera, bukaeran kale obalene alde. Baina, Mikel, terrible. Sufritzen jakin izan duzu eta gaur erakutsi duzu defentsan ere sekulako hankak dituzula, eske mutitxeu pelota alu horrek, Ostia, txikile izango da baino. Nahi ontokin jartze baitu eta besteak alde bat eta besteak horrika. Ez baiozu irutik atzea ateatzen, hortxe alde bateak horri bestea, ze atletismo emateik honek. Zer pentsatu duzu, hogeina berdin du eta orain kale edo bale, momentu horretan zer, hankak dardarka edo zer? Normalen, olako markadore estukin da burui esate joti, honean jo aiatu bali maiz hemen ze hostia. Tanto ingo aldeko, eta beldurripe, bota, buru etortzeana, bota. Dudotan hasi ezkio bai, botako ni baino 20 nahi eta ez di bota, bota. Bota eta igual batzutan ez teateako, baino bestetan bai gaur bezala eta azkenen behar kanpoa botagulako bestela, azkeneko tanto hortan. Larri ginen bioke. Ikaragarri izan da azken tantoa, Joanes, lehen parte hartzea Zaldibarren eta finalera. Bai, enun inondik ino espero, Lehen urten jogatu nintzen da urten goguak, baina finala. Urruti ikuste hasieran, jo pixkanak sinisten zoaz, baina premio beharra urtia bukatzeko partidu dotore bat ikedean gutxinez, galdu irabazi eta dena mate etorriko geha. Eta horre ikusten dituzu, bigarren finalerdia jokatuko duten pilotariak, Ituarte eta Murua, aukeratzeko eman ezkero. Ez jarri aukeran, eta be bali maietze aukeratuko diteta. Ez hori bik, eurra dude bik elatza eta irabazi nahi badeu gauzak oso ondi marko txau. Momentuz gozatu, ze gaur partida adarra jokatu eta garaipena eskuratu duzu eta gero-gerokoak, zorionak. Hoidek, eskerrik askota, egongo batzuk urrengoan. Vale, etxek Joanes Estauren esanak gustora mutuia, natural eta benetan eskertzen dugu eta esan dugu hor ja dagoeneko beroketariketak egiten ikusten ditugu, bigarren finalerdian hariko diren pilotariak, Fabeni Ituarte eta Murua, eta hauek berotzen duten bitartean guk denboran atzera egin behar dugu 2013 hain zuzen ere, orduan pilotaleku honetan, bi gaztek jokatu zutelako Kaiolako finala eta biak dira ezaguna Errandonea eta Bakaikoa nor baino nor gehiago, gozatu laburpenarekin. Kaixo, pilotazale guztioi, Zaldibartik. Errandonea erazora gehiago joten dugu, Baikaikoa da peloteo gehiago egiten dauena eta tantu gehiago lantzen dauena. Falta dauz, entierru bostetan berrizen, orduen handik eta Zaldibarren beste hemen gauzoko bat hila eta... Dena parean orduan? Bai, dena pari zuritu di, beha landa guzti be, ondo ikusten da frontilla. Eta lehen da biziko tantoa Bakaikoaren zat. Gantxoa baina ez du asmatu. Ardia badu horrek, Bakaikoa. Barruan luze. Ondo Errandonea. Asko utzi dio jeizte pilotari gainean da. Tanto ederra. Dejada Ierri egin dio, dejada. Eta azkenean eramatetik ez Errandoneak. Sartu dira partiduen, Enrique. Bai, oito tanto nahi jago egin, ikusteko moduko tanto. Aire eta defensan da ondo eta ia hasi pelotan ondo. Enrique baina txuka lasaia du mutilonek.
Ederra sakea, eta ederra errematea. Erremati, ederra, jende, ezkerra dute. Neko pilota txarra eraman du Bakaikoak. Bai, ondo, sake pelota gatsa egun dugu. Ederra efektua. Nola bidali duen pilota ezker hormara, behin eta berriz. Horretan saiatzen da, ederra eskerka da luzea. Ederra pilotaka da eta ederra aukera. Hori ere eraman, barruan utzi, iritsiko da. Barruan utzi du eta oso ondo biak. Oso ondo biak. Oso tanto ederra. Ikusten da publikun bezalako burundari urtetan da bera. Eta iruditzen zait errandonea fizikoki hobeto dagoela aurkaria baino. Oso tanto gogorra, oso tanto gogorra. Lehertuko dira orain honetan. Lehertuko direnez. Ormabikoa utzi. Eta kanto oso gogorra izan da. Oso gogorra. Lehertuta txikituta dago Bakaikoa. Bizepe bai, Bai. Errandonea, bueno, Bakaikoa nizben toto nino ibili gehitzen jala. Errandonea, barrura. Erra, zigerri dio Bakaikoak. Emon, eskerra ide, Bai. Ederra tantoa. Ez da Bakaikoa buena bakarrikin da. Etxarrikoa, baina pentsatuko du, oraindik ze urruti dagoen 22 hori. Bakaikoa. Ederki berriz ere, luze. Ondo roten da, Oso ondo. Orain bai. Orain mejadatxoa, zabalera. Eraman, bere burua lurrera botata errandoneak. Ezkerrantxo kanpora. Ez, barruan izan da. Barruan izan da, bai. Kanporako bidea hartu ote zuen iruditu zait, eta epaileek ere uste dut hori adierazi dutela. Ea. Zer iruditzen, Enrique? Barruan izan dela ere pentsa daiteke, Bai, nina izan barruan. Egira, hemen leku ezberdinetatik, baina nik uste dut hemen ikusten dela garbien botea barruan egin duela. Nina izan dela bote barruan. Bai, justuan hori bai, baina botea barruan egin du bai. Eraman hori ere Bakaikoa, ez du asmatu, errandoneak bai. Bakaikoak, bera da, defensan nabilen indeko gora, bota totza frontu zen peloti, eta hurri den aide sartzeko ez totza erreze pintzen. Eman eta eman ari da errandonea oraingoan ere. Ederra! Hau zen jauz, esatien horuen, zein jago nitantu ditugu. Zigean, gustora gatu da ino tantu. Bai, harritzeko alda. Bai. Haze bukaera eman dion. Bueno, eta gaur egungo pilotan ezker zeharra izatea oso ia derrigorrezkoa da. Bai, kontrakentzio asko aprobetzetan. Sakea, berriz ere txostaren bila. Eraman, hor alderantziz, pilota egokia zuen aide hartzeko eta ez du hala egin. Hori da postura hori. Ez digortxo, eskerreko numara, etak. Bai, eta horrek asko balio du, horrek min egiten du. Botea gainean, uste du. Arrasto gainean izan ote den edo holtzaren bertzean. Ez dakit ziur, 21 eta 19. Segi beharra dago. Enrique, tanto pakarra falta bada ere. Eta begira, kepa, Arroita Jauregi ere. Bai, semigi. Eregin, sakea Olazar torneo honetan. Atera du. Errandonea gondo erantzun dio. Bezok iskurrean. Errandonea. Ondo, hanketan pilota. Errandonea berriz ere. Arki ari da. Bakaikoa ere. Ondo, errandonea barruti barrura. Hau ere agaxe da, barruti barrura. Erne boteari ormabikoa tanto. Oso ondo.
ondo amaitut, Eta horrelakoetan gehienetan pilota bote okerra egiten du. Eta orain pilota aldaketa. Orain bote egiten utzi dio pilotari, baztertu egingo zaio, Errandonea barruan luze. Bakaikoak eraman, agintzeko modua du Errandoneak. Eman dio. Hori ere gainean. Hori ere indartxu. Ederra daba. Eta hogeita banda. Hogeita batna. Ez ezirek izo eskatu partidu bat. Ez. Errandonean sakea. Arruan da. Eraman, ondo, oso ondo, Bakaikoa. Errandonea berriz ere. Astinduz. Eutxi. Berroingo tantuen amaitzera hain hartin modun arrezketan din. Orain zaila da. Errandoneak gainean, Bakaikoak, eraman, Errandonea berriz ere. Ez da txarra, eta amaitu da. 22 eta 21, azkenean garaipena Errandonearentzat. Hortxe. Elkarri bosteko ematen Ander eta Joanez. Eta pozari ezin dio eutxi. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
pelota taldien euskera zeitzen dugu. Guk gure artien euskara zeitea. Zuek ere animau zaitezte. Pelotarizek euskeraz animatzen doituaz. Zukpe, eizu. Gabon berriz ere, Zaldibarko Olazar pilotalekutik bigarren finalerdia, gizonezkoen lauterdiko bigarren finalerdia une batetik bestera hasiko da. Lehenengoan sekulako ikuskizuna eskaini digute Egurrolak eta Zestauk, azkenean Adunarra nagusi Zestauk lortu du finalerako txartela eta bigarren partida honetan Faben Ituarte Atxondoko Gaztea eta Arkaitz Murua Altzotarra ikusiko ditugu nor baino nor gehiago. Enrique, lehen partidaren antzeko ateratzen baldin bada gu posik eta konforme. Lehengo besteko urteti ez da erreza izango, nik esperantzi badekat hemen partidu gogorra urtetia. Zer eratako pilotariak dira, ze zaugarri dituzte Muruak eta Ituartek? Bueno, Murua pelotari petu da, beso bizekin emon itotza pelotiei, tantu iten da, badakit pelotari kompletu. Ituarte aurrien dekadi eta ormabizek eta joten abilidade undize dekona. Hortza ikustot Muruak emoningo tzala gehiza eta igule behelekutik eta hain erreza ez da etxengo. Zaitu arte frontoin erdizen jarten da nien oso peligrosu dira. Bueno, hortxe ikusten ditugu, bi pilotariak epaien hausia erdian dutela, Faben Ituarte Gerriko gorriz, Arkaitz Murua Gerriko urdinez, bostekoa epaiak bi pilotariei, txapa zerura, txapa urdin, lehen sakea, Arkaitz Muruak izango du. Eta hortxe, saskiko lau pilotak eskuetan hartu eta gustoko pilota aukeratzen, une honetan, hortxe bilurrean eta beste biekin probatzen, ari da kasu honetan Murua. Finalerako txartela jokoan, beraz tentsiorik ez da faltako, urduitasuna nagusi, orain bi pilotarien artean eta nola kudeatzen duten momentu hau bai Muruak eta baita Ituartek ere txaukeratu du, gustoko pilota Muruak, sakea ere egin du eta horren bestez dena gertu dago, bigarren finalerdia hasteko. Muruak azken traoska bat hartuko du, torri da kontrakantxara, Lokarria ere, zabatia sokak solte ditu eta lotu du, interpiska bat hartu eta bien bitartean errestorako gertu, irudietan ikusten duzuen Faben Ituarte 10 eta 10 minutu une batetik bestera, beraz zuzenean Zaldibartik, Olazar pilotalekutik lauterdiko, Olazar txapelketako lauterdiko gizonezkoen bigarren finalerdia. Astera doa, hor da Arkaitz Murua, sake egiteko gertu, errestuan eskerrez Ituarte, botera jarriko da Murua irutardian, eskerrez indartzu, zabaletik Faben Ituartek bildu, aurrera egindu orain Murua, gorreztu asmatu, bipareta eskerrarekin, hori osondo dominatzen duen jokaldia da, baina kasu honetan ez du asmatu, bat eta huts Murua aurretik. Ez artisti da horretan, ez da aukerako peloti bestau hartuta, bizkortxo garrizko dugu, buena izen balditza. Tanto. Baina, txapapera joan zaio eta horren bestez Muruaren lehen tantoa, bat eta huts. Murua zeutu inigo dugu, behorren kontra jokatute sekule iguel ez da, horren joku oso desberdine da. Hor da, sakea Murua, gerrestuan Ituarte ondo, botera jarriko da Murua, baina lauterdiko marra pasa egin du. Ituartenen errestuak bi eta huts horren bestez. Ez du hau, askotan ikusi. Errestuan pasa egitea alegia. Ez, pasa egin dute sakean, izan da pasa. Sakean izan da pasa. Bai. Hortxe da, bigarren sakaren bila,
Ezkerrez ondo Ituarte, ezker gantxoa Muruak, zabaletik erasora pasatzeko aukera, dominatzera pasatzeko aukera Ituartek, entregatu egin du Muruak, ezkerrez luze jokatu gura izan du Ituartek, ez du asmatu, orain lanak atxondokoarentzat, ezker gantxoarekin ez du asmatu Muruak, baina gaizto jarri dio Ituarteri, orain eskuine zabalean, hau bai pilotaka da, ona izan da indarrarekin zabalera, bi eta huts Arkaitz Muru aurretik. Bueno, ez da santu jokatutako tanto izan, baina ondo bukatu azkenean. Bukatu azkenean ondo ino. Bi eta huts pilota gure ingurura etorri da. Ez du ikusten. Eta pilotaren bila, gure ingurura Arkaitz Muru hartu du, bai, hartu du pilota. Ez da desagertuko. Ez desagertu zaingo hemen garatuko. Bueno, bi eta huts. Eta Kinelan, 150-ean, Euneko 50-ak gorriaren aldeko apustua egin du, Faben Ituarteren aldekoa, eta horren beste gertatzen da, beste erdiarekin Muruaren alde. Hortxe da Ituarte, zabalera egin du, bildu Muruak, ezkerrez Ituarte, Muruak txokoan jokatu du, Faben Ituartek erasora pasatzeko aukera zuen, baina ez du ba, ezkerrez pilota ondo jo, beko koltsoira, 3 eta huts. Bueno, ez du ondo hasi finalerdia Faben Ituartek. Ez, hori peloti azarte gualo eta ezkerteko ormatik atzera jo, bueno, ez da azartaute inabez. Hor gerria ez du ondo sartu, eta azkenerako, ies egin dio pilotak 3 eta huts Arkaitz Muru aurretik. Faben Ituarte, errestoan kontzentratuta, ez da ondo hasi finalerdia beretzat, baina oraindik ere mundua eratzen zaio. Partida honien. Hor da, Murua. Abai hartu du, sakea da, ezkerrez, ondo Ituarte, botera jarriko da Murua, lautik, indarrean, eskuinez pilota luze Ituartek, aurrera egin du Muruak, orain Ituartek epipareta, eta ez diritxiko. Lehenengoan kale egin du, baina bigarrenean ez du, barkatu berea duen jokaldia da, kantxaen erdian. Ezkerrez pilota harrapatzen badu, pipareta botatzen du, zuloa da hor zabalean, eta jokaldi hori benetan ondo menperatzen du, 1 eta 3. Ba, efektu hartzen dut bizkor juten da hori peloti, abiadura hundizan juten da. Da hori jugadi egiten artisti da, hori beden jugadi da. Bueno, lehen tantoa, atxondoko gazteak egin duena. Bueno, gaztea da, baina hemen areta gazteoekin ari da lehiatzen eta bera nagusi, ez? Berak esaten zuen, mitera noa bera. Bera nagusi, bera atzenen gurtien, agota bat urta zaurten, azkenen gurtia, hau txapelketia jogatzeko, promesetan bintzet. Bestiek 17 urte. 2007koa da, Arkaitz Murua. Bueno, hor da, sake egiteko gertu, Faben Ituarte, ezkerrez Murua, aurrera egin du Ituarte, ezkerrantxoa darra. No, baitu den, kantxoen erdian hartu du apur bat, bera egin dio pilota, baina pika ingurutzatuta, 2 eta 3. Tantu ona, sake restoan, Ituartek egin duena. Konfianza guztia zundetak. Hortxe, sakea ikusten duzue, errestoa Muruak, nahiko egin du eskerparetan sartu egin zaiolako, eta gero, txak, eskerrez, zabalea zein zuloa botaleik eta nahajun asmadun bioz aurretik, zaustantzeiena. Hori da, aukeratu egin behar da nora joan, eta ez da erreza. 2 eta 3. Ituarte, sakea egiteko gertu. Ezkerrez, ezin utzi Muruak, sakez lehen tanto Ituartek, 3. Bueno, baitaren batean berdin du neurketa Ituartek, Bai. Sakez egiten duen lehen tantoa izan da. Ondo jokatzen ari bizik, ondo hasi pelotan. Hor da. Sake egiteko gertu. Atxondoko gaztea.
Ezkerrez bosterditik Murua aire sartuko da, Ituarte txokoan utzi du, igarri egin dio Muruak, orain erasora pasatzeko aukera dauka, erasoan ala ere, airez Ituarte bolea txikitu egin du, tanto lehena Ezkerrez zabalean, urrengoa eskuinez ezker paretean luze, 4-3 lehen aldiz aurretik marka joan Faben Ituarte eta txen hartzera zuzenean Arkaitz Murua gaztea. Oso tanto ona, Bai, ondo jokatu. Ituartek aurre kantxin erdizien hartzen badu oide, ero batera, ero bestera, da domina egiten du pelotia. Hortxe ikusten dugu, Gorka Altunaren aginduak jasotzen Arkaitz Murua. Eta 4-8 takadaren ostean, 4-3 aurreratu da Faben Ituarte. Faben Ituarte aitarekin ikusten dugu hor. Kontzentratuta, biak labiak. Jokin Altuna beste eitzotzan kasu. Artista da, Gorka Altuna, artista da. Bai, hau ez da txarra, bai, klaro. Jokin da. Ez da, iguela jokin hain juzerrein edo onako afazena bati. Hori da. Ondo intzia, bizei ondo. Hori da. Hori beti da lagungarria, gero ja. Partidaren irakurketa aproposa egitea, momentu aproposean hori garrantzitsua da. Bai. Bueno, 4-3, Faben Ituarte aurretik. Sake egiteko gertu. Abai hartu eta badoa. Eskuinez, ezker paretean sakea da. Ondo, hor errestoan Murua, eskerrez luze, ezker paretean Ituartek, ezker sotamano sartu da Murua, baina gora egin dio iez, goiko koltsoira, esan drogari ezetz jartzen duen koltsoira, 5-3 aurretik Ituarte. Haite tantu, gerrezeiten, Bai, asmatzen ari da. Ez da ginik, Murua bera oso gustora dauen, orain arte manduen mailarekin. Ezke, onlago kontradizio berezizaz azartetik bete zetu zik ez da erreza. Bueno, bortxe da, Faben Ituarte. Sake egiteko gertu. Abai hartu eta badoa. Lusegi pasa izan da, horren bestez, beste aukera bat izango ditu Artek. Bueno. Momentuz pelota zalea lasai. Lehenko moloko buliak ez da entzuten, lehen atzenako beste emozio bat emotez eta tantoak ere ederrak izan dira hasieratik eta beste erabateko partida izan da. Beste erabateko partida. Publiko egeia eskatzen da. Hori da. 5-3, Faben Ituarte, bigarren sake egiteko gertu. Ezkerrez, ondo, Murua arrestoan, txokoan utzi du Ituartek, ezkerrez luze Muruak luzegi, iez egin dio 6-3. Bueno, 6-8 partzela lortu ditu Artek. Bai. Eta kantxan aurkitu ezinik, bere burua aurkitu ezinik Murua. Ez du zulorik aurkitzen hor. Murua ez da bilbape guztora kantxan. Deseroso, momentuz. Deseroso. Kaso jarriko da honi, oin hartin modun segitzen badau ezin jau zerrein. Ez da pelotan jogatzen guztora eta. Ez, zuk esan duzuna, aurkaria ere, akaso ez du ezagutuko eta paso, akaso Jokoskan parrapatuko zion apurtxo bat edo... Bueno, 6-3, oraindik ere, gauza asko, gertatuko dira neurketa honetan. Sakea Ituartek, ezkerrez, ondo errestoan Murua, bipareta, arra, boleaz, Faben Ituarteren bipareta indartzua eta bikaine neurtua, 7-3 txalos zaparra da benetan bikaina armaiatik atxondoko gazteari. Bai, Jormabitzeko ondo jota, Hortxe, ikusi errepikapena. Bai. Kantxaen erdian jarri da, 3. kuadroan eman dio galanta eta bikaina izan da txapelak entzeko modukoa 7. tantoa egiteko. Eharra tantoa. Bai, 7 tantu jarri zen. Bueno, hor da, Faben Ituarte. Sake egiteko gertu.
Rapurba sartu egin zaio pilota sake egiterakoan, hala ere, hainbeste moldatu da, esker gantxoa, zabaletik muruak efektuarekin esker pareta bilatu duran, Ituartek pilota atzeratu, lanak muruarentzat aurre egingo du Ituartek, txokoan utzi du, iritsi ingo da murua, pilota luze jokatu du, Ituartek aire zabalera, moztu muruak, lanak Ituarterentzat jaso egin du, nahi duen egiteko aukera, txokoan efektuarekin luze, engainatu egin du Ituarte, 4 eta 7, moztu du azkenerako. Ituarteren bolada bikaina, Arkaitz muruak. Ondo bukatu du hortan. Bai, oingo tantu da, hobetotxoa jogatu du murua. Eta zuzenean Saskira, bere gustoko pilota apartatu eta lanean jarraitzeko gertu. Ikusten dugu, dejada txokoan luze engainatu egin du Faben Ituarte, aurrez behartu egin du. Horre, lehen kuadroa nahi duen egiteko aukera izan du, gorputzarekin, bazirudien bipareta egingo zuela, baina engainatu egin du, azken momentuan aldatu egin du, eta txokoan txak. 4 eta 7. Arkaitz murua, sake egiteko gertu. Eskerrez, ondo Ituarte. Ondo. Zeitik muruak aurre egin du Ituartek, boleaz, luze jokatu gura zuen, lautik muruak deja da, iritsi ingo da Ituarte zabaleratu, boleaz behartu eta pasatu gainera, pasatu egin du muruak Ituarte zabalean igerri egin dio eta gero bikain boleaz, luze jokatuta, 5 eta 7. Bueno, ondo jokatu du muruak tantu honetan. Hor ikusten duzu, eskarrez zabaleratzen alegin du da Faben Ituarte, baina zabalean zain zegoen murua, boleaz indartzu jo du pilota, eta azkeneako tantoa lortu du 5 eta 7. Beraz, bitantora gerturatu da Arkaitz murua. Ez da, aldi honi nio, 7 tantu segizen itxeko, bastante lehen irutantu segizen berap eta... Bai, parekatua da, oraindik ere. Ez dakigu ze joera hartuko duen finalerdi honek. Hor da Arkaitz murua, sakea, ondo atera zaio eskar paretean Faben Ituarteri, baina zin kontrolatu, 6 eta 7. Oin hartin ondo horrezta dugu, ez daupu peloti ondo sartuzkun. Lehen tantoa, sakez muruak, beste bat dauka Faben Ituartek, 6 eta 7. Bueno, hortxe da, errestoan Ituarte eman dio pelota muruari eta badoa. Altzoko gaztea beste sake bat egitera. Kontzentratu, pilotarekin apur bat jolaztu eta sakearen bila, sakea luzegi pasa egin du. Beste aukera bat izango du. Muruak. Beste aukera, ja bilurra apur bataz. Bueno, profesionaletan saki pasa falta izaten da, Bai. Eta profesionalak ere, sarri, enredatzen dira horre, sakearekin eta neurri hartu ezinik eta ibiltzen dira eta ez da narraroa izaten. Hor da murua. Ara, zer egin gura izan du, zabalera naita, txokoan utzi du, iritsi ingo da Ituarte, bipareta, orain moztu muruak, eharra, tanto eskaini digutena, sakean Javi Zabalak profesionaletan egiten duen moduan, biparetarekin zabalera atera du, iritsi egin da Faben Ituarte, gero txokoan utzi du, Faben Ituarte iritsi egin da, baina gero moztu bikain muruak, zazpinakoa lortzeko. Horma bizizela jotza zen. Bai. Eta hor murua pentrega duitzen, baina, tanto. Bai, horre ondo jokatu du muruak, txokoan utzi du, iritsi egin da, nahiko egin du, Faben Ituarte pipareta bota dio, eta gero eskuin soptamanuz moztu egin du, hanketara jokatu dio, eta ezin jaso, bueno, zen askatu du Faben Ituartek, baina... Zazpine. Ez ustean, harrapatu baitu, zake horrekin Arkaitz muruak. Oso kontrabezo desberdinak, bizi pelota ez egizien arren. Bai. Bueno, zazpina.
hortxe, Gorka Altunaren aginduak jasoaz Arkaitz murua, Faben Ituarte bien bitartean dagoeneko altxatu da eta kantxara bueltatzen ari da, hortxe ikusten duzue. Atxondokoa galtzen hasi da, gero 7 utxeko partzela lortu du, baina orain 4 utxeko partzela jaso egin du, alegia muruak sartu dio eta neurketa berdin duta 3 egonda eta orain 7. Sake egiteko gertu. Arkaitz murua. Hor da, bai hartu du. Eskerrez, gainean da Ituartean arrestoa, gero ez du aprobetxatu muruak, Ituartek atzeratu airez jarriko da murua, Zabaletik nahi duen egiteko aukera Ituartek eskerparetaren bila gaizto jarri dio, aire sartzen ahalekin du da murua, baina ez du asmatu, 8 eta 7 berriz ere aurretik Faben Ituarte. Bueno, eta berala epaiari begiratu eta pilota aldaketa eskatu dio. Hor da, Zabaletik luze jokatu du. Bai, Eskar Gormi jota aire jotokota txarto ipini. Bai, etzen erraza eramate hori eta azkenean ezin ba bere helburua lortu Arkaitz muruak. Faben Ituarte hasi da bere ritualarekin, pilota lurra bota eta... Lende dabil. Hori da, bakotxa bere oitu da gutxetu eta ba. Bai. Kontzentratzeko era bat izango da. Bono bortxe da, sakea motz baina barruan. Zabaletik orain Ituartek motz geratu zaio. Eskuinez murua. Eskuinez Ituarte, airearen bila murua, indarrean, behartu egingo du Ituarte. Orain aukera hona dauka esker gantxoa, Zabalera, Ituartek jaso. Muruak aukera dauka, eharra! Eskerrez deja da Zabalean. Berriz ere neurketa parekatzeko. Behartu egin du, lehenik eta behin pare bat pilotaka da bizkorrekin muruak Ituarte eta gero eskerrez Zabalean goxo utzita. Tantoa hortzik ikusten duzu, Zabalera esker gantxoa jaso Ituartek. Gero eskerrez jarri da eta deja da Zabalean efektuarekin engainatu egin du Ituarte. 8, Enrique! Ituarte zuloruz guta, eta besteik pentsau egin bari, eta besteik Zabalera atzera. Bai, maixuki egin du, amaitu tantoa. Bueno, 3. berdinketa. Partidu peloteo dugu, Bai, ezberdina. Desberdina, bai, tantu, hor, alden dipari. Hor da, esker gantxoa, muruak, pilota atzeratu orain Fabenek, aire sartu da hor, ez dakiz zerre ingura zuen, bai txokoan jokatu, bai, baina ez du erabaki hon hartu, Guri zen dugu txapakaganin ondo arrizgeti bestia ez daiten heldu. Baina, klaro, lehenko buenen bida. Oso zaila zen, egin nahi izan duen egitea, ez zen bat ere erreza, Eskerpaetetik atera, eta... Larrai bajatu. Bai, asmoa argi ikusi dugu zein zen, baina hori egitea ez da erreza, Ez da, hain erreza hori egitea. Bueno, 9 eta 8, berriz ere Ituarte aurretik. Bi finalerdiak orain arte bintzat oso orekatuak, ez dakik honekin zer gertatuko den, baina momentuz parekotasuna nagusi. Eskerrez ondo restoan murua, txokoan utzi du Ituartek, ondo, baina iritsi eginda murua Zabalera Ituartek, kontrasoan muruak, eta ezin eskerrez pilota irutarditik eramani Ituartek. Alegin du da, pasterrak nahazten Ituarte, baina ondo utzi dio oraingoan muruak. Besti ondo kruzagotza. Esker Gormi joren haidi eken dut, botera, ez da ondo jarri behin gane, peloti berak Ituarte eize belonin jo du. Hortxe ikusten dugu, nola Zabalera duen, ez du behar de moduan angulu hartu, ez du behar de moduan gurutzatu, eta gero eskuinez pilota atzeratu, gurutzatu eta muruak berdinketa lortzeko, 4. berdinketa, 3, 7, 8 eta 9, orain. Markaiuak erakusten diguna. Arkaitz murua, beste sake bat egiteko prest.
Bueno, da bai hartu du, eta badoa. Eskerrez, errestoan Ituarte, airearen bila, beharra, muruaren eskergantxoa, bizia ondo gurutzatua ezinezkoa Ituarterentzat, 10 eta 9 berriz ere, altzoko aurretik. Saki ona, sakautza, da gero eskergantxoa, aide, ikusgarrize, tanto. Bai, beharra izan da, nola maitu duen, abiadura eman dio eta ondo gurutzatutako izan da. Ondo gurutzatutako. Ituarte berape bai aidez, bai, murua apur bat entrega dut etxiz, gero minitzen dugu. 10 eta 9, Arkaitz muru aurretik. Eskerrez orain, Ituarte errestoan, murua eskuinez jarriko da, moztu, txapagainekoa ezin jaso Ituartek, 11 eta 9. Moztu egin du horre muruak, iritsi da Ituarte, baina nahiko behartuta eta ezin jaso. Efektuaz moztu dut, eskarrek orman apur bat efektuaz moztu uzkero eta apur bat raru urtetan dut, eta ezin jarri. Hortxe ikusten duzu errepikapena, eta 3. kuadrotik ezin bildu. Ituartek, bitantuko errenta, kasu honetan, muruak duena, 3 izan da, orain arte izan duena, abantailarik handiena. Hor da, Arkaitz murua. Ituarten errestoa, botera jarriko da muruan, nahi duen egiteko aukera duka, bipareta efektuarekin iritsi ingo da Ituarte, kontrasoan moztu, jaso egin du muruak, bipareta eskerrez, oso zaila zen hori egitea, eta azkenako ies egin dio pilotak, 12 eta 9. Hori ondo urtetik, kasualidade izango zen, zegoelan justo harrapo eta... Bueno, ez dago asko falta izen, ikitziatik, urten dugan pora, barruan izen baltza. Hortxe ikusten duzu, hau oso ona izan da, gaizto jarri dio, eraman egin du muruak eta gero, Haineketan justo ahi da harrapo eta ez da urten holan... Etzen erreza. Bueno, zaila hori ondo urtetik. Azkenerako etzai ondo atera eta horren bestez, irutanduko errenta muruak, berriko urdinak, 12 eta 9. Badoa. Arkaitz murua, beste sake bat egitera. Eskerrez, Ituartek eraman, aukerako murua, txokoan utzi du, goxo, tanto edarra, 13 eta 9. Lautantun aldia, tantu gerrezitzen murua bera boina. Hortxe ikusten duzu, errestoan oso atzetik eraman behar izan du eta aurrean geratu zaio, goxo, utzi du txokoan, txak, zabalera abiatuta zegoen Faben, eta txokoan utzita, 13. tantoa urdin, 13 eta 9. Faben, bera, lehenengo eskume kaldera junda, Zulora zuzen jun baltza helduko zan igulu, klau. Horre batera bestera jun bida, erditik jun ezkero batera baile guz. Bueno, 13 eta 9, orain arte izan duen alderik handiena, Arkaitz muruak. Ez da momentu txarra abantaila izateko. Hor da, sakea, eskerrez jarriko da Ituarte. Pelota rotu eta 3 boleaz murua Ituartek moztu. Esker sotamanoz murua zabaldu ondo Ituartek, behartu murua, orain boleaz dauka aukera, boleaz, ez du asmatu, iritsi ingo da Arkaitz murua, eskerrez pilota arrotu, esker gantxoa Ituartek, zabaletik murua, kontrasoan, deja da, egin gure izan du, botadu, engainatu du Ituarte, baina marra jodu, 10 eta 13. Ondoin, Bai. Hainbeste arrizke dut zabalien, marra jodu, hola arrizke euskero normala da. Hortxe esker gantxoa, zabalera ondo iritsi da, eta hor deja da bikein botadu, marran nabarmen jodu. Aitzakiarik 10 eta 13. Ostantzi detzan heltzen, Ez, ondo botatako izan da, Bai, ez da. Ez usten harrapatu du muruak Ituarte, baina ez du asmatu, eta horren bestez, sakea berreskuratu du, tanto egitez gain Ituartek, eta behar zuen, momentu zaila bizitzen ari zelako. 10 eta 13. Faben Ituartek, egingo du sakea. Hor da, txondokoa. Txetik gertu gaurkoan pilotan jokatzen.
Eskerrez jarriko da murua, aurre egin du Ituarte, txokoan utzi du, iritsi egin da murua, Ituarteren daukera esker gantxoa, ona da, eraman egin du muruak, Ituarte nahi duen egitea aukera, moztu, ezin iritsi. Murua, 11 eta 13 tanto ona jokatu du. Ituartek behartu egin du murua eta azkenako tantoa amaitzea lortu du. Arriz gaute, eta murua zelako pelota garrapotza zen. Oso nekezak, oso zaiak, meritu handiko defentsa erakutsi du, baina Ituarteren tantoa ona. Bai, oso meritu handiko tantoa. Bueno, eta atxeen hartzera bete eginda tanto horretan. Hoxe, bai, goizprina joitun batera eta bestera. Horre, bere burua lurra eta pasatako pelota eraman egin du, gero moztu egin du Ituartek. Dorra, eldu ina, bai, ezin. Ituartek ondo bota duelako, bestela lanak izango zituen, alegia, akaso eramateko aukera izango zuen muruak, baina ondo bota du eta tanto gorri, 11 eta 13. Bueno, ez da gola herri hemen ezer, Enrique. Ez. Partidu bi asko justu dut urteti, ez da erreza. Ez da erreza. Atxain hartzen bi pilotariak, biak ala biak, euren botilleroen aginduak arreta hondiz entzuten. Eta bueno, ikusi egin beharko du, zeinek dauka lasaio goteko motiboak, baten baldin badauka behintzat. Zeinek uste duzu dagoela neurketa beretzat komenigarria den tokian? Bueno, ni pentot iguela tranquila gorze. Veteranoa, alegia, eskarmentu gehiago daukana. Apurua bitima moru etorretxeta bestiek presiño ondizio dugu. Bona, 11 eta 13. Favorito irabazten, baina Faben Ituartek gainean dauka. Favoritoa eta 22 iristeko esperantzarekin, zelan ez? Hor da atxondokoa, sakea egiteko gertu. Bueno, favoritua, hemen kinelan ez du favoritu. Ez, horre 50-50. Euneko 50 bakoitzaren zat. Sakea luzegi, bai, pasa, beraz, beste sake bat egin beharko du Ituartek. Bai, ze hemen astero etorri denak Faben Ituarteren gane fedea. Bai. Partidu gona egin behitu, Bai. Eta momentuz partidan dago. Bai, honi partidun dago, horize. Bueno, hortxe da. Bigarren sake egiteko gertu. Sakea da, eskerrez ondo errestoan murua, esker gantxoa Ituartek, orain kontra esoan murua, behartu egin du Ituarte, botera jarriko da hirugarren kuadroan, luz esker paretean, Ituartek eraman, boleaz, murua, hor eskerrez jarri da, eta eskuinera etorri zaio, 14 eta 11 berriz ere, tantoa urdin. Pelota kanbizu eta, a ber, zelan... Bai, muruak biziagoa nahi du, pelota biziagoa. Bere golpea baliatzeko eta bere erritmoa jartzeko. Bueno. 14 eta 11. Arkaitz murua, sakerako, errestoan, Faben Ituarte. Bai hartu du eta badoa, altzokoa. Eskerrez, ez da ondo jarri Ituarte, basakez, tanto 15 eta 11. Oin bezaki behan atorrizako, gorputze atorrizako. Bigarren, tanto asakez. Ez ditugu sakez, tanto asko ikusi partida honetan, bi egin ditu muruak eta bakarra Ituartek. Berei. Ez da ondo jarri. Ez da ondo jarri zion. Apur bat, poizu bat aldemenen hain hobeto jarri dioen. 15 eta 11. Hor da, bai hartu du.
Zaki Zakia. egiteko, ondo restoan egitu arte, murua botera jarriko da, lauterdian, pilota indarrean moztu, eskerrez arrotu itu artek, eskerre antxoa muruak, orain dauka, erasola pasatzeko aukera itu artek, txokoan, edarra, iritsi egin da murua, itu arterentzat aukera, bipareta, iritsi ingo da murua, eta gaizto jarri, txokoan luze itu artek, eta ezin, oldarkor, erasokor, tantu honetan, ohikoa den moduan Faben Ituarte eta azkenean saria lortu du 12 eta 15. Bai, murua hormi eta peloti eta dana batera eukitut, ez da izen errezaz, horti zabaleti zulua junto hormi eta peloti danak algarren ganin. Deia oso behartuta zegoen, Bai. Fabenen behartu egin du tantuan Bai. zehar eta azkenean tantuak gorri, 12 eta 15. Bueno, Oingun ez da baldutu pelotaik. beraz, honekin jarraitzen du, bereakin, alegia Bai. muruak aukeratutako pelotarekin. Bai. Zanko, honezaketan badau nupu zakakot. A ber, zakerrestoan asmatzen dudan, ez? Bueno, bortxe da, zake egiteko gertu, Faben Ituarte. Eskerrez muru arrestoan, pilotaren bila doa Ituarte, horre apur bat erori egin zaio, berandu joan da, eta azkenean huts, 16 eta 12. Restu ez da izen, injertzu, frontizien jodabenien beraikeko moruko izen da, ez dutza injerrik emon restu, Ez, eta hor pilotaren bila joan da, eta azkenean eskerrez Frontizio jota bera. ez da asmatu, eta tantoa urdin, 16 eta 12 berriz ere lautantuko errentarekin, bueno, errentatxoa da, Enrique. Bai, oingo... Sasoirako ez. Bai. Errentatxu da eta ez be, bai, segun zelan jogatzen dan. Bai, ez da, oser erabakita, baina beti hobez, lautatuko errentarekin egon. Bai, eurretiko oto beti. Sakea, Arkaiz muruak egingo du. Era. Eskerrez, ondo restoan Ituarte, boleaz murua ez du asmatu, Ituarte erasola pasatzeko aukera dauka, luze jokatu du ondo esker sotamanoz murua orain txokoan deja da egin du. Bigarren botean eruan du Faben Ituarte, nik ere uste du nahiko garbia izan dela, eta epaiak ez du zalantza egin, 17 eta 12. Zuk ere garbi ikusi duzu edo horren garbi ez? Ez, behar tapo du apur bat, eta errepikapen nien ikusten. Epaiak ez du zalantzarik egin, eta niri ere zuzenean iruditu zait bigarren botean eraman duela, baina gero ikusi egin behar, Bai, bigarren botean izan da, 17 eta 12. Bikain, epaiea. Hor, zetako protestau, berak ikusiko ban bigarren izen dela da protestau kamara gaurrin deuzenien protesteti ebe, inorreztau nien, bueno, dudi, baina kamara batzuk gaurrin deuzenien protestetia, jakitun onda, ez teko susterrek. Baina, bueno, kirolariak berez egiten du hori, ez? Ja, 17 eta 12. Hor da murua. Eskerrez, eraman egin du Ituartek, botera jarriko da murua. Moztu, ondo Ituarte pilota atzeratuz, behartu egin du murua, nahikoa egin du, Ituartek eskergantxoa, kanpora, horre indarra matera joan da, larri gurutzatu du, 18 eta 12. Interra matera junez, inderra emonitza. Bai. Da, ez dago zerra hundizait ikusten baina, erretzin barru nuzen baltze tanto. Eta dena behar, baina dena behar orain, eta kolore urdina hartzen ari da partida. Bai. Hortxe, izan du aukera oso ona zuen, eta Faben egortik badaki. Bai. Paen egona oino beste taka bat itxeko beste bierra, tanto bat itxema dau. Urratu lehik atzara 18. Bueno, hortxe, sake egiteko gertu. Arkaitz murua orain arteko alderik handienarekin, zeitantuko errentarekin. Finaleko txarteletik gertu, ondo arrestuan Ituarte. Boleaz, sartu da, Zabalean utzigura izan du. Zabalean utzigura izan dut. Baina ez du asmatu. Ez dako hori jugadio pratiketa. Ez, horre, ez dakit. Horre, eskerrez eraman egin du Ituartek.
nahi zuen egiteko aukera zuen. Bueno, eskerrez sartzeko postura jarri da, gero eskuinen sartu da, eta gero huts, kale egin du, kale de masa. Bai. 13 eta 18. Bueno, eta oin atxeen eskatu du, Faben Ituartek. Hasiera baten ez esan dio aitari, baina gero hobeto pentsatu du eta baietz. Bueno, azken aginduak entzuten. Ja, bestek izteko, behin 17 tantun pasa euskero, atzen aldi badeko bakotzak. Bueno. Hortxe, aginduak entzunez bi pilotariak, bakoitza bere botilleroarekin. Zenbateneko kaso ingo dute horre, konzentratu da duenean. Bueno, kaso Bueno, bai. kaso urdinak, bai eiteko kapasidadi bebida. Esati erza da, bai, gero hor barru negin bida. Bueno. Begitan, lentiak izango ditu eta, bueno, pixkat, uste egin behar, horiek ere. Amairu eta 18, Enrique. Bai, bentakatxu edeko, da bentakatxu edeko eta ez da bentakia. Segun zelan jokatzen da. Hor da, Ituarte. Sake egiteko gertu. Horren ja takada behar du berriz ere neurketan sartzeko. Errestoan ondo, murua, botera jarriko da eskerrez, bipareta erra! Deja da botatzen ahalegin du berriz ere. Bai, da bota Lurretik botatu, baina ez du asmatu 14 eta 18. Eskerrez, bere duen jokaldi hori, hortzik ikusten duzu errepikapena, 3. kuadroan, bipareta legezarrean Faben Ituartek iritsi eginda eta deja da egiten ari da hortxe efektuarekin goxo-goxo. Buena izan zauingu tantu izeteko mogo. Ausaia zen baina egin du arriskoa. Entregatu beharren esan du, kale edo bale. Eta kasu honetan kale izan da. Erdir joa lutatza hartuko zan nahi da. Ero Krusau asko eta eskarko hormi joaren, ero... 14 eta 18. Bueno, partida dagoela oraindik ere. Hor da Ituarte. Eskerrez, ondo murua, Ituarte zabaleratu, muruak pilota atzeratu, aire sartuko da Ituarte, zabaletik gurutzatu, Ituartek eskerrez zabalean behartu, orain aukera dauka, ez du behar de moduan osatu, baina lana jarri dizkio muruari gainera etorri zaio, eta honek goiko koltsoira 15 eta 18. Janketa gauin beta atropella hau izin daut, ezin librauta azkenien begora. Libretiaren peloti gora eta gero goiko txapati gora. Eta zuzenean, atxen eskatzera, hartzera barkatu, Arkaitz murua. Ez dago era bat tranquil, Arkaitz murua bera. Ez, nervioso dabil. Bueno, hortxe berriz ere, bi pilotariak, tentsua dago, Enrique, tentsua dago, hemen ez dago garbi, kontu bat, tentsua dago, duda bari. Hone pelota da joparrez, beste fama badek eta urrungo debutetako geurok izango digila eta zerin da presino bat bai. Gurez eroseinek ire bat ziditzenik. Hori presino apur bat prekontratu ero pelotari baten semi ero izin eskero hori agunta hori bida beti. Hori jentik ez dut pentsetan bai, hori presino bat da. Frontei guztietan ez, fokoa zure gainean dagoela, ez? Ba. Jedana noberen kontra eta... Noberen kontra esanguro pelota dizek. Oso motibatuta eta beti... Oso motibatuta. Beti erakutze egin behar gainera, ez? Favorito denak edo, baizena daukanak eta abar eta, 15 eta 18. Hori da presinu edekona, prekontratu dukizkero. Torren txapara, Fabenek horre txokoan deja da egiten alegin du da, eta entzongo zenuten moduan, pilotak txapa jo du, 19 eta 15.
Arrizketan da emon arrizkete danak ondo urtetik, zaila da. Danak ondo urtengo normala da lantzin bat failetia. Arrizketan da emon arrizke euskero. Bueno, hortxe. Beraz, Enrique, esan gure duzu, prekontratuen kontra zaudela edo zer? Apur bat bai. Apur bat bai. Bueno, hemenetzi eta 15. Sakea egiteko gertu, Arkaitz Murua. Sakez egin du, 20garrena, momentu honean egin du, 3. tantua Sakez, 20 eta 15. Eta espalditxoan, abantaila politarekin, Murua. Bai, Muruak abantaila hartu eta ikusten da, tantu bat ero bi, ero 3 inarren Ituartek, beste joko gehiago, joko gehiago aurrezte ondo, eskerrei de zulora danea zertzen dago, horrek Ituarte behorren jokua zenredau itxaitu eta ez da asko enredau, naiz da enredau, ez da. Hortxe da arrestoan, esker gantxoa Muruak, eraman Ituartek, botera jarriko da orain Muruak katxaren erdian, bipareta, eskerrez, Ituarte berak egiten duen jokaldia egin dio Muruak Ituarteri eta Ituartek ere txalo egin dio, Arkaitz Muruari txapelak entzeko moduko tanto izan da, 21 eta 15. Eharra tanto hortxe, eskerrez eraman egin du Faben Ituartek, kantxaren erdian, 3 erdian jarri da, eta eskerrez, bipareta benetan bikaina txapa gainean utzi du Arkaitz Muruak, 22. tanto egiteko, 21 eta 15 beraz, azken sakea egiteko gertu, altzoko gaztea, txalo artean, hau ere, badoa, azken sakea egitera. Eskuinez, eskerrez Faben Ituarte restoan, pilotaren bila doa Murua, orain Ituartek eskerpareta bilatu du, erasola pasatzeko aukera dauka, esker gantxoa, Zabaletik kontra, zoan jokatzeko aukera, eta amaitu da, Zabaletik bildu efektuarekin, eta eskerpareta jo duenean, ezin izan du eraman Faben Ituartek horren bestez, 53 minutuko lehiaren ostean, finaleko 2. txartela, Arkaitz Muruak eskuratu du, 3 eta huts aurreratu da Enrique, gero 7 eta hutseko partziala Faben Ituartek, 7 berdindu du Muruak, 8 eta 9 egon da finala, baina 2. zatian Muru apur bat gehiago izan da, eta azkenerako 13 eta 10, 17 eta 12, eta 22 eta 15 finalerako txartela, Arkaitz Muruak eskuratu du. Bai, nik bentot merezi dute gana. Arkaitz Murua nautzat favorito izen behina, naiz de bestien sospetzie Eundizeuki, kinela malan ikusten zen da, Arkaitzek resta ondo, eta joko dana dekoz da sasoi bonatan egin eutzat apur bat Murua izan da, favoritu giroa zido. Bueno, hementxe daukagu, 2. partidako protagonista nagusia eta horren bestez, finala jokatuko duen gaztea, Arkaitz Murua, Gabon eta zorionak. Gabon, eskerri asko. Bueno, 3 eta huts aurreratu zara, gero 7 eta 3, Faben Ituarte bazterra nahazten ahalegindu da, baina, hasiera baten lortu du, baina partidaren 2. zatian ja nagusi izan zara. Hasieran 3 eta hutsa nahiko ondoaino, gero nervioso ez zela eta Faben nire utziezko muitu errexiteu eta nik behin muitua zinain nion da ez dut presaka bezala eta aire oso geldi bezala eta pixka lotuta ikusi naiz, baina mintza lortu ateatzea eta bain finaleako zemuz. Bai, dudaberik, finalerdia jokatzea ez da samurra izaten, beti oten da presio puntu bat eta horrek ere eraingo zuen, ez? Bai, hori da, eta gaina kontrarioa foen inkomoda, sakea ateatzeu da dena arresgatu bukatu itegu errez, eta saiatzen eitzen kentzen, da gero beha muitu azte, baina hor tramo batean ez dela lortu eta ikusia peligrosoa dela, eta eskerrak gero takada hondik ez zitenin bukaeran, ze nire sobra hondik geneuken, esan, bukaeran. Eta zer esaten zizun Gorka Altunak nola jokatzeko eskatzen zizun? Gorka, sakea aukeran ekeren aurrea jutea, baina behar Altunak inoitu dauta, horrek esan dako ingo, baina
pixka konfiantza gutxikin ikusi nahiz, baina bueno, horiek entenditzeu eta honea etorri jenako behar esandakoa egiten saiatu eta ondo gaizki aldala behar esandakoa egin, baina hor tramo atzutan atzea, pauso aurraren beharren atzea egiten da hortxe, behar esan aurra juteko, baina bueno, ondo. Behintzat honea arte etorri eta horretik eguztua. Eta ez da gutxi, eta finalerako txartela eskuratu duzu, eta orain ja, azken txampa geratzen da, kasu honetan, Joanes Sestauren kontra, zeratako finala espero duzu? Final gorra ez, Joanesen kontra egesen azkenek urtebeten partidu batzuk joatu ditu, eta baina normalen final ez da inolatako baino, oain arteko nahiko gorrak eukiteu, eta bueno, gaur ikusia, bik asko joatu eta kantxan errez muitza Joanes, eta eman asko, eta bueno, bintzat finala iatu da, eta urtea ondo bukatzeko txapel bat egin bukatzen. Dudabarik, orain gozatu, garaipenaz, finaletara egunero estelako iristen, eta finala handia ere ondo ateratzen zaizuen. Eskerri asko, da saiatuko txapeloi etxeatzen, da zemuz. Ondo, horrego arte. Eskerri asko, gero arte. Bueno, hauetxek Arkaitz muruaren esanak gustora gaztea, zelan ez gustora egoteko motiboak baditu, Olasar txapelketako finala ez da egunero jokatzen eta berak txartela eskuratu du, eta azkenean, erabakita geratu da Enrique finala handia, Joanes Sestau eta Arkaitz murua berak esan du, sarritan balkarren aurka aritzen direla, horrek esan gura du, baina honenen artean daudela, eta zera baten, finale edarra izango da. Nik uste finala ona izango dela, bizedek joko ona, kasi favorito murua esango nuko, atzeneko partiduen, ikusi nahien Sestauk joaz izan, favorito hundizo besta izazalik endanik. Hori ikusiko dugu, finala handian ikusiko dugu, bien bitartean, guk finalerdiaz gozatzen jarraituko dugu, datorren osteunean, datorren egunean, bezan du emakumezkoen Kaiolako lehen finalerdia jokatuko da, eta ondoren binakakoaren berri emango dizuegu, eta guzti hori ikusteko, eta bertatik bertara streaming bidez jarraitzeko gogoa baldin badukazue, datorren osteunean ere, hementxe izango gara. Beste barik, gabon pasa eta gozatu, egunaz geratzen dena. Gabon! Gabon!